COVID-a dela eta 2 urtez antolatu gabe izan ostean, Bermeoko Sollube 707 mendigoizale taldeak Bermeotik Begoñarako gau martxa antolatu du. Aurten 18. ibilaldia izango da. Bermeoko Taraskatik irtengo da gau martxa hilaren 14ko, iluntzeko 8 eta Begoñara hilaren 15ko 4:30 aldera iritziko dira. Sollubeko gaina izango da lehenengo bilgunea. Ibilaldirako ez dago izena eman beharrik, 8 baino lehen aurkeztea nahikoa da. Etxeratzea Tuñesko autobusean izango da hilaren 15ko 6:00. Autobusaren prezioa 5 euro. Urtero esaten dena, jendeari esaten diotena, jendeari deia, ibilbidearen puntu batzuk fluoreszentez markatuta izan arren, mendian gauez galtzea erretza dela eta argi ibiltzea. Beraz, lasterketarik ez egitea eta errespetuz ibiltzeko. Ibilaldiaren aurretik 2 edo 3 gida joango dira azkenengoaren atzetik ere bai.